Kaixo, ongi etorri guztioi blogei buruzko bideotutorial honetara. Bueno, lehenengo ikasiko ditugun bi gauzak izango dira. Bloga nola ireki eta lehenengo sarrera bat nola idatzi blogean. Bi gauzatxo ditugu gorko beraz. Goazen astera. Lehenengoz, gure Gmailean izen emango dugu eta Google kontuan sartuko gara. Hau eginda daukagunean beste pestaina berri bat irekiko dugu eta hemen nabigatzaile barran goikaldean idatziko dugu www.blogger.com. Hau da blogerrera sartzeko modu bat. Gehiago ere badaude, baina bueno, batekin ja nahikoa izango da. Hau egiten dugunean, bi gauzatxo gerta daitezke. Lehenengoa da, lehendik blogak izatea. Orduan, gure eskriptorioa aterako da gu ditugun blog guztiekin. Eta baita ere gertatu daiteke blog ez izatea. Blogak ez baldin baditugu, azalduko da horrelako leiho bat, eta hemen egin beharko deguna izango da, zerbitzuko baldintzak onartu, eta continuar eman. Bueno, barkatu, mostrar nombre, nirea jartzen dut. Eta continuar. Vale, eta jazta. Orduan, modu batean edo bestean izango dugu atal bat jartzen duena crear un blog. Ikusten duzu ezta? Bata edo bestea izan, crear un blog ataltxo bat dago. Orduan, hor egingo dugu klik. Ni kasu honetan hasiko naiz blog berri bat egingo banu bezala, lehenengo izango balitz bezala. Tituloa. Bueno, blogaren tituloak momentuz ez du garrantzirik, zaitik frogak egiten gaude. Orduan jarri dezakegu nire lehenengo bloga, adibidez. Hori ja bakoitzak jardezala nahi duen izenburua. Dirección del blog. Honek ja garrantzi gehiago du. Hau da, hemen tarte honetan jarri behar dugu izen bat lehendik inork ez duena aukeratu. Horregatik disponibilitatea konprobatu beharko dugu. Adibidez, jartzen baldin badet maixua eta aukera dagoen edo ez ikusten baldin badut, behitu esaten dit ez dagoela. Beraz, nik proposatzen dizuet jartzea izenburu bat izan daitekeela nire bloga adibidez eta izen eta abizenaren lehenengo hizkiak JLA adibidez. Izan daiteke nire bloga edo froga bloga, bueno, hori zuek ikusi. Eta gero konprobatu ea libre dagoen, eta normalki alako izen arraroarekin libre egoten da. Vale, eta ematen diogu continuar. Lehenengo kasuan, bai blogaren izenburua, baita ere gure URL edo helbidea edozein momentutan aldatu daiteke. Beraz, ez pentsatu gehiegi, izena, edo ez. Orain, da gauza, bizkat blog bat izatea eta irikitzea. Izena eta hori, momentuz, ez dugu arduratuko. Gero, aurrera goazen arabera, ja egokituko ditugu eta pertsonalizatuko ditugu gehiago. Hemen, plantillatxo bat aukeratu beharko dugu. Momentuz ere, gustokoa zaizuen bat aukeratu, adibidez filigran aukeratuko denik. Eta jarraitzeko askatuko digu. Eta jazta,
bloga badaukagu. Orain, esan degunez, bi zati izango zituela bideotutorial honek, egingo dugu lehenengo sarrera bat. Orduan, hemen jartzen du empezar a publicar, egingo dugu klik bertan, eta hemen daukagu ja tituloa jartzeko kaja eta testoa jartzeko kaja. Orduan, titulo bezala jarri daiteke nire lehenengo sarrera eta mezuan, idatzi nahi dezuten zerbait erresa. Ez zait bat ere zaila iruditu blog bat irekitzea. Adibidez. Eta, hau idazten dugunean, publicar entrada. Jazta. Sortu dugu bloga eta gainera publikatu dugu ja gure lehenengo mezua. Hemen bere entrada ematen baldin badiogu, jadanik gure bloga ikusiko dugu eta lehenengo sarrerarekin. Izenburua, nire lehenengo sarrera eta nork publikatu duen. Bai, jazta, bloga ja badaukagu. Ez esan zaila izan denik, ezta? Venga, mila esker.